Zergatik utzi diogu gazteok irratia entzuteari? Idatzizkoa beti gailendu zaio ahozko kulturari. Historia ofiziala beti izan da paperetakoa, eta ahozkoa berriz kontuak besterik ez. Ahozkoa beti izan da aspiratuen tresna. Euskal kultura gaur egun arte iristeko ahoz-aho pasatu da informazio asko, kantu edo kondaira moduan. Erregistratua geratzeko gaitasunak edo gaitasunezak marrazten du kontakizunen eta historiaren arteko lerro fina. Zalantzarik gabe, esan daiteke, aurrerapen teknikoak ahozko komunikazioaren esentzia aldatu duten zenbait estanda sortu dituela azken hamarkadetan. Estanden artean, gurean, 80. hamarkada hasierakoa aipatu daiteke, irrati libreen loraldia, herriaren ahalduntze eta boteretze ariketa bat bete-betean. Azken urteetan, hitz berri bat egin zaigu gero eta ohikoagoa mundu zabalean. Podcastarena. Gurean ere, baditugu adibide pila bat. Zarramarra, vertikala, artxipilagoa, kabala... Geroz eta gehiago gara, podcastaren barkura igotzera animatu garenak, baina Ruperren kanta ezagunak dioen bezala, euskaldun izatia zein nekeza dan. Gaur egun, berdin entzun dezakegu Los Angelesen alasakaran sortutako podcast bat. Uinen frekuentzien mugetatik eskaintza handiagoa da, eta badakizu euskeraz sortutako edukiek gutxitan gozatzen dutela beste hizkuntzetan sortutako edukien guaiismoaz. Erresuma batuko ikerketa batek argi erakusten du 35 urteetan dagoela langa. 35 urte baino helduagoek irratia kontsumitzen jarraitzen dute, baina gazteen artean podcastak dira nagusi. Zer egiten duen adin errakala hori? Mugikorrak nagusiki. Podcastak joera berrietatik abiatuta sortutako edukiak dira. Irratiak aldiz, berritzen joan diren arren, haien burua sareen logikan kokatu ezinean dabiltza. Telebistari, zinemari edo diskei pasatu balzaien gauza berdina gertatu zaio irratiari ere. Kasurako, YouTube, Twitch, Netflix edo Spotifyk egin bezala, podcastek ere indarra kendu diote. Hala ere, badaude talka horietan aliantzen bidez bidea egiten jarraitzen dutenak. Horren adibide da Alabedi irratia. Haiekin batera, gaurkoan gurekin izango ditugu Too Much irratsaioko kideak. Ea sartu den irratia? Ez dakit. Nik uste dut aldatu dela batez ere erabiltzeko, kontsumitzeko eredua. Niri txikian nintzenean, erabiltzen nuen ez dakit ipuinak entzuteko, gero nerabean nintzenean musika ere kontsumitzeko. Gaur egun gizartean irratia kontsumitzeko eredua aldatu izan da, igual lehen biltzen izan familia guztia, sukalean, eta ez dakit guda bat zegoenean edo alako gauzak informazio jasotzeko edo abisuak, ez da horrela gaur egun, baina bai nik uste irratia entzuten dutenek entzuten dutela, eta entzuten ez dutenak ez dutela entzuten. Gero ezin da neurtu irratian zenbat entzuten den ez den entzuten, baina bai entzuten zaituen entzuten du eta ez du frekuentzia aldatzen. Parrilla zabaldu baino lehen, Maialenekin, lagun batekin hitz egin genuen, eta bota ziguten proposamena saio bat betetzeko, baina simaz random, edozein tokitan esan zuten, eta momentu batean, Laura eta biek duela hilabete batzuk ezagutzen ginela, ez? Prozesu oso politan ezagutu ginen, eta hortik dator, ez, pixka ideiarena. Asko hitz egiten dugu, barre pila bat egiten dugu, gauza asko ditugun komunean. Behin erabaki genuela zer egin nahi genuela eta ikusten zer egin nahi genuen eta apur batari horretatik tiraka, pentsatu genuen nahi genuela egin zer tontoarena egiten, ez? Eta gu garen horretatik. Eta hor ikusi genuen aukera hori egiteko aukera polita zela Alabedin egitea. Eta gero militantzia seriotik gatoz, hori egia da. Eta proposatu ziguten hemen espazio bat eukitzea, egia da gainera, prozesu bat egin genuela, eta hor elkarrizketa pila bat egin zizkiguten Alabedin, eta hor ikasi genuen pixka bat nola egiten zen, nire kasuan ere Onoseran programan ere hartu nuen Alabedin, eta banekin pixkatu honen inguruan, baina ez asko gaiak ziren oso mugatuak eta serioagoak, ez? Eta aukera hori eman ziguten, eta Alabedin amaitu dugu. Eta badago, egon zen aitzindari izan zen belaunaldi bat, han egon dala jotak eta gaur egun ere, eski irratek 40 urte beteko edo ditu. Gaur egun hasieran egon ziren dinosaurio horiek, oraindik ere badaude irratean, Horrek alde onak eta txarrak ditu. Esan ikuste egon behar dela konexio bat horrekin eta erreferente horiek edo irratia hasieratik ezagutzen dutenak han egotea,
baina bai izan dela aldaketa honan ikuste, adibidez, liberazioetan ikusi izan dena ere, eta militantzian gero eta jende gazteago, gero eta gizonak ez die jende gehiago batu izan dira, eta halako ikuspegiak bai bere dia garrantzitsuak, ez? Osea, bai egon behar dela errelebo edo akompainamendu bat, edo no, guztio izan garelako prozesu horren parte, baina bai beharrezkoa da ikuspegia aldatzea, ez? Ezin dugu pentsatu, ezin ditugu asambleadak egin, ezin gara antolatu duela berrogei urte, bezala. Osea, ez daka zentzurik ere. Labedin sartzeko prozesuan urtero parrilla berritu egiten da, eta parrilla horretan programa batzuk ihes egiten dute, eta beste berri batzuk sartzen dira, eta kasu honetan geratu ziren hainbat leku libre, eta gero parrilladan esaten dena egiten dela egun osoko egitarau bat, horra aurkeztu egiten dira programa berriak. Eta horrela sartu ginen ere, ez? Osea, horrela enteratzen zara dagoela libre zerbait. Gutxi emititu dugu, ez? Azken finean urrian hasi ginen emititzen, eta orduztik 4 programa daramatzagu, orain laizterra aterako da beste bat, eta badirudi, jaso dugun feedbacka badirudi positiboa dela, eta jendeak gustora hartu duela, lagun arteko solasaldi bat bestela iritsi da jendearen gana, así que ere oso pozik gaude horren. Osa, esango genuke gure inguruko jendeak entzuten duela, ez? Orduan, zaila da ere inguruko jendeak esatea, ez dakit, mierda bat egin duzu. Baina, nik uste dut oso feedback, nahiko gona dela, sin más. Egia da momentuz daukagula, irratsaioa ere emititzen da asteazken eta zazpiletatik 8:00 spam. Alabedin, 107.4, eta gero igotzen dugu podcast bestela webgunera. Hori, bete agertzen da eztabaida podcast irratia horren arteko eztabaida, ez? Eta baita ere irrati libretan eztabaidatu izan da. Arrosako topaketan agertu izan zen kontu bat izan zen, nola egin, ea podcast irratearik entzen zaion lekoa, gaur egun ikuste komplementuak izan daitezkela. Irrate egiterakoan guk hemen ere eduki horiek zuzenean emititzeaz aparte, gero igotzen ditugu sarean, eta hankordiatzen dira gordeta, eta horrek ematen du aukera ere, ez dakite, igual momentu horretan entzuteko aukera ez duen ontzat, beste momentuan entzuteko ere eta pausatzeko eta gauza batzetarako nik uste bai dela ere informazioa nolabait kronologiko edo album bat izango balia bezala odeian alako zezer izatekoan, ze gero adibidez faltan botatzen dena da, ez dakit duela 20 urte egin diren programa oso super bereziak eta politak, non aurkitu non entzun, hori galtzen da, ez? Eta horrek gehitzen dio podcasta edo gero FM-tik kanpoko formatu hori, ez. Nik uste belaunaldi gazteak egotarena bai ematen du gai bezberdin jorratzea, gazpen ikuspuntua eta gazteak hurbiltzea. Igual, ezagutuko dute, duela 40 urte 20 egon din jende nagozi horiek, baina hori, baita ere, horrek esango du, jende gaztea, interes ezberdinak, ez dira gure zaletasunak, ez dira berdinak 2023 urtean ezakit duela, ez, 80 hamarkadan. Hitz egiten dugu Alabediz irrati bat izango bazala bakarrik, baina bai badauka, ala bideokoak, hauek ikusentzunezko edukiak egiten dituzte, zaiatzen dira hori egiten, keiz Alabediz sesion, keiz elkarrizketak, keiz kubritu, baitere hasi gara dikidez Larraitz dela erredakzioan dagoen neska, badago bideo elkarretxetak egiten, pixkat formatu horretan horbiltzen, ze konturatu izan gara, bideoak ere daukatela bere, ez? Txispun, eta igual MP3-ekin ez dela nahikoa, autorekin ez dela nahikoa, igual mundu guztia ez dela, ez dakit, iBox erabiltzen, eta igual planteatu behar dugu Spotify erabiltzen, baina aldi berean dago Spotify-arekin ez da bai da, zer nahi dugu, errati libre, software libre, baina gero Spotify. Ez, handago pixkat borroka, ez da nola tiratu, nola jokatu, eta